Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean esneko behien sektorearen inguruan solastuko gara eta horretarako alde batetik Nafarroako Frisona elkarteko idazkaria den Ainize Muratorirekin egonen gara eta bestetik baita ere Aitor Almandozekin, bera Oharrizko abeltzain gaztea dugu eta bilek kontatuko digute pixka bat nola dagoen sektorea, ondotik Urdazubi aldera salto egin eta bertan Bengoetxea familiako Xabier eta Ana Marirekin egonen gara, badakizue Xabier hartzaile dugula eta etxelekuako taldea zaintzeaz antolatzen da, bera kontatuko digu nola egiten duen pixka bat bere lana, eta Ana Marik ere kontatuko digu, gazna egitearen prozesu horretan, azkenean lana nola egiten duten eta batipat. Orain dela berriki, urte bukeran lortu zuten sari garrantzitsuaz, Elgoibarko txapelaz arituko zaizkigu bilek solasean. Saioaren hasieran esan bezala gaurko honetan, lehenbiziko atal honetan, esneko behien sektorearen inguruan solastuko gara eta gurekin Ainize Muratori dugu, Nafarroako Frisona elkarteko idazkaria. Eta Ainize berriz ere pasatu dire, erregeak eta por guzti hau edanak, data berexio bedanak. Eta askorentzat bestaunak izaten dire, baina badakigu esneko behietan eritzen diren abeltzainentzat bestaunik ez dela izaten, behar bada egun batzuk beste baino berexiagoak bai. Eta zoritxarrez urtea bukatu genuen, zein den egoera pixka bat agertuaz, isladatuaz, eta urte hasiera hau ere pixka bat gauza antzegoarekin gatoz, ez egita inizezu buru belarri bizi duzu barrendikan sektorea, urte eta gehiago damakizu ere Frisona elkartean idazkari lanak egiten, eta pixko bat gogoratuko dugu, ez egite nola bukatu zenuten pixka bat urtea inize? Urte bukaera abeltzainentzat oso gogorra izan da. Alde batetik materia prime guztien goratzea prezioetan, berdintzait gasoila, pentsua, medikamentuak guztiak gorakara ikaragarri izan dute. Orduan, egoera larria da, esnearen prezioak ez du gora egin, eta orduan, egoera ezin gaitza zen. Orduan, hori biligea buru belarri nolabait zerbait lortu daiteken, ze, Arnako abeltzainek ikusten zutena zen, hemen dauzkagun nekazalerakundeek ez genitula inundik inora ikusten, ez hitzaiela entzuten, eta orduan erabaki izan zerbait gure kabuz egitea. Egia da gerora agertu dirala, eta beraiek konzentrazio bat egin zuten, eta gu hor egon ginen beraiekin, orain beraien eskutikan joango gera, eta zerbait lortzerik badagon, eta abeltzainen egoera pixka bat hobetzen den. Zuk 2020ko iraila aldean sartu zinen, Frisona elkartean, Nafarroako Frisona elkartean lanean, urte eta hilabete batzuk lanean, eta sartu zinelikan egia zen egoera zen horrelako, badakigu esneko behien sektorea aspalditxotik bezagola batere ongi, behar bada zuen elkartean lan egiteko hildo batzu markatua ziren, baina guzti honek pixo bat dana aztoratu du, ez? Bai, azkenean egia da ez dela oraingo kontua. Esnetako behien arazoa orain dela urte askotik handator. Ezin dela, orain dela 30 urte kobratzen duten prezio berdina nahi dira, eta gainontzeko gastu guztiak gora egin dute. Lehen esan duten bezala bai pentsua, bai gasoilak zer esanik ez, botikak, danak gora egin du argindarrak, eta berriz prezioa mantendu egiten da. Orduan, iristen da momentu bat abeltzainak ezin duela gehiago jasan. Gure kezka da bide horretan jendea gelditzea, eta bestaletik hori ez dugu ikusten Nafar gobernuaren eraginik. Eta beste erkidegotan diru laguntza jasotzen nahi dira daukaten egoeragatikan, eta Nafarroako gobernuak ez du ezer egin. Orduan, berak ere bain ikuste zerbait egin beharko luketela, benetan abeltzainen aldeko apostu egiten baldin badute, eta nahi baldin badute jendea herrietan eta gelditu dadin
bestela ezinezkoa izango da. Bai, urte bukaera horretan, zuek ere prentsaurreko bat egin zenuten, ez? Nafarroako Fresona elkartetik, ez? Bai, pixka da leheno komentatu dizutena, ezta? Guk ikusten genuen egoera oso larria, eta bueno, bai erakundeak, nekazal erakundeak, eta bai Nafar gobernuak ez zuten ezer pausorik ematen, eta horrela ezin genuen jarra. Orduan, erabaki izan, guk prentsaurrekoa egitea, eta nolabait gizarteari ez azaltzean zertzan gure egoera. Egia da, erabakita genuen egunean ezin izan genuen prentsaurreko hori egin, uholdeak zirala eta suertatu zen arazo guztiorekin, orduan atzeratu egin genuen, eta justu bezperan jakin genuen nola nekazal erakundeak aurrera pauso bat ematen zuten, eta prentsaurrekoa eman bartzuten, eta konzentrazio batzu moldatu, eta bide bat behintzatez egiten hasi. Orduan, guk aurrera jarraitu genuen gure erabakiarekin, iruditzen zitzaigulako bai Nafarko gizarteak jakin behar duela nola dagoen egoera guztia, eta gero esan duten bezala guk gure prentsaurrekoa egin genuen, baina gero ere bai beste nekazal sindikatuak eta egin zuten deialdietara han egon ginen, eta esaten dut bezala beraien eskutik jarraituko dugu. Azken finean beraiek daukate ere bai indarra, ez erakunde bat geha, guk bakarrekan egin duguna izan da pixkat kaleratu egoera, baina beraien esku dago orain, ez bidea aurrera jarraitzea. Egia esan, gizarte osoa dago ikutua ez gai honekin, badakigu ez, lehen sektoreak zer nolako garrantzia duen guztiontzat, eta orain da momentua ez, pixko bat kontsumitzaileak eta sektorean buru belarri edo barrenetik bizi duzuenak, pixko bat ez, pauso bat aurrera egin, eta denon artean indarra egin eta zozer urtzeko ez. Eske hor dago kakoa, nik uste gizarteak konturatu behar duela benetan abeltzain guzti hauek egiten duten lana. Eskatzen zaizkien gauza guztiak eta ekoizten duten produktuaren kalitatea. Eta kalitate horrek prezio bat du. Orduan, gizartea hortaz konturatzen ez den bitartean zaila izango da. Naiz eta guk borrokatu eta prezio duinak eskatu, gizarteak ez baldin badu erantzuten zaila izango dugu aurrera ateratzea. Horregaitik deialdi ere bai gizarteari egin behar zaio. Abeltzainak ez dute diru laguntzetatik bizi nahi. Bizi nahi dute beraien lanetik, baina horretarako ordaindu bartzaien esnearen prezioa duina izan behar du, eta benetan ekoizteko, produzitzeko behar duten diru hori ez, bestela zaila izango da. Bai, eta bukatzen joateko hain ize 2022 urte hau, esnearen prezioa eta sektorearen egoeraz gain, zuek elkartean pixko bat ze asmo dituzue, edo pixko bat zertan ibiliko zarete? Egia esan, momentu honetan ere bai, somatu duguna da, gure ikulu askotan robotizatzen ari dira, robot gehiago jartzen ari dira, azkenean abeltzaien bizikalitate bat ere bai hobetzeko, eta orduan gure lan egiteko moduak ere bai aldatu egin behar ditugu, lan horiek egiteko erosi behar izan ditugu, inbertitu behar dugu material gehiagotan, erraminta desberdinetan, eta hildo horretatik handi joa, guk ere aldatzen joan behar dugu, abeltzainak aldatzen dihoa zen neurrian. Beraiek egiten duten lanari laguntzen. Oso ongi egin izan, zuek ere urte hona baduzuen, eta sektorea buelta bat hartzen duen, da non bizikalitatea hobetzeko. Eskerrik asko. Egia den, eskerrik asko. Orain honetan, Aitor Almandozekin gaude, bera Lekarozko Harriz auzoko abeltzain gaztea dugu. Eta Aitor, initzek komentatu digu zein den momentuko egoera, esneko behien sektorean. Zu txiki-txikitatik bizi izan duzu ez, esneko behien sektorea. Eta iritsi zen momentu bat, esan zenula, aposto egin zenula, erabaki hartu zenula, zure etorkizuna, esneko behiekin egin nahi zenuela. Eta ez egin noiz izan duzen konkretuki erabaki hori, oen dela zenbat urte ja? Hemendik seriamente astetik 3 urte hola. Pasatu dire. Betitik ibili naiz hemen, beti gustatu izen zait ez. Baina hemen bertan lanean gelditzetik 3 urte pastuxe hain naizela. Zu sektorean erabaki hori hartu aurretikan, etxean ere jeizteko sistema aldatu zenuten ez, robotara pasatu zineten ez? Hori dela robota, hori dela 10 urte patu ginuen. Eta, hori dela 2 urte terdi inginuela kuadra berrie, eta hola, eta, hangara hobetuz beti, aintzine segitzeko intentzioekin,
Hori da. Orduan zu sektorean sartu, erabaki hartu etorkizuna bertan esneko behietatik egiteko, ikuilu berria egin, inbertsione batzuk egin, eta 2021 garren urtea bereziki, urte aski beltza eta iluna, ez? Bai, ez da, azkeneko urtetan egierren ez da bat ere ongi egon, sektorea, baina bai, azken urtea izan dela gandirela estutuz ganden urtarriletik hasi ziren kostuek igotzen, pentsuek, gasoilak, argiek, eta gandire estutuz, eta idire estutzen haunitz idire estutzen, eta ez dakit noraino ailegatu behar denunek, baina martxa txarra dugu. Zu alde batetik, Nafarroako Frisona elkarteko bazkide zaitugu ere, zu eta zure behiak noski ikuilua, bestetik ere Kaiku kooperatibako bazkide zara, eta Kaiku, Euskal Herriko kooperatiba bat, kooperatiba hitzak badakigu zer esan nahi duen, baina kooperatiba izateaz gain, hor ere gauzak larri, gauzak estu eta ez da erreza, ez? Bai, zen azkenean gure produktuak dependitzen du komertzio handietaz, ez? Eta komertzio handiek ez duten, prezioa mugitzen ez duten biztertean, kooperatibak ezin du deusin. Azkenean industriak ere badu bere gastuak, ez? Enbasatzeak eta gauzek, eta orduan estu dago denendako. Eta hemen giltze badakigun hori duen, komertzio handiek, eta horiek mugitzen ez duten biztertean, gainerakoek gaude itotzen nahi gara, itotzen. Bai, Kaiku izango zen lehenbizikoa, ez? Interesa izango lukela, beltzainei prezio goratzea, ez? Claro. Bai, ezagit urte hasiera nola gorakada txiki bat behintzat prezioan izan da, ez? Bai, irailean izan ginuen lehenbizko gorakada, bi zentimo igo zuten, eta orai urtarrilean zentimo terdi igo dakute. Hombre, laguntza bada, baina ez da behar dugune. Behar dugunetik oiniken urrun dago, ez? Eta esperantzakin, aber mugitzen den gehiago, bertzena ez da deusiteko. Bai, garrantzitsua da, ez, beti esaten dugu, Euskal Herri mailan, lehen sektorean bizizaretenak, sektorean jarraitzea, ez? Azkenean, baloratu behar direz, bertako produktuak, baloratu behar dugu bertako behien esnea edatea, eta hori aurrera jarraitzeko, zuek behar duzu bizikalitate duin bat, eta kontuak ateratzea, ez? Gero gauzak okertzen direlikan gehiago eta poliki-poliki lehen sektorea desagertzen joaten delikan, ez dezala geratu ez historiako alor bat, garrik ez? Bai, eta horren gakoa dago prezio duin batean. Azkenean laguntzekin ez dugu deus lortzen. Behar dugune da prezio duin bat, gure produktuan prezio duin bat. Hor noren eskuten dago hoi? Horai haunitzerten den lehi dela kadena alimentaria delako hoi gobernuak behar du esku esartu hor. Guri gobernua patzen dazkigute 1000 lege, 1000 arau, 1000 bete behar, denak betetzen nahi gara, produktu bat kalitatezko atratzen nahi gara, beren lege guziekin, eta berek ez dute lege hori bete nahi. Ez dakit zeren beldur duten, edo zertaz ez duten esku esartzen hor, eta beren eskuten dago. Bai, konsumitzaile iruditzen zaite prest egongo zela ez, edozein gorakada izan ere esnearen prezioan, ez dugu produktu bat izugarri garesti dagoena, eta baju dago momentuan, gehiago goratzen alda eta konsumitzaileak ere bere zatitxoa jartzen aldu arazo honetan, ez? Bai, orai dela 5 urte kafe bat euro bat ordaintzen eginen, orai euro terdi ordaintzen ari gara, eta ez da deuspasten, mundu guziek hartzen dugu kafe bat. Orduan, euro terdi horiekin bat dugu 4 litro esneia. Orduan, pixket pensatzekoa da, ez? Dena igotzen nahi de, supermerkature baten gara, eta dena garestiago dago. Eta esnea ez. Orduan, ze pasten da hor, segun zertako, mobilbet erosteragan, eta erosten dugu 1000 euroko mobilbet, eta esnea ez dugu 4 zentimo, 6 zentimo gehiago pagatu nahi. Urte bukaeran, familia batei atratzen zaio, 7 euro, 10 euro garestiago, urte guziko esnea. Ez dela olako esageratu ere. Orduan, ez dakit pixke pentsatzekoa da eta huelta batzuk matekoa. Bai, zuen aldetikan ere, adibidez, bazka, haziendan bazka, saiatzen zarete, ez, posible denean etxetik egiten, ez, etxean bazka alik eta hobekin egiten, diru irtera gutxiago izateko, ez? Bai, azkenean erositako produktuak gero eta garestiago da zidenak,
Eta orduan saiatzen garena etxekoa alden gehiena bildu, raziona behiena merkeago atratzeko eta orduan margen hori handitzen saiatzeko. Bai. Tamaina, esneko behi kopurua goratzea ez da soluzio, ez? Azkenean oreka bat arrautu behar da, ez? Ikusita ze bazka duzun, ze lekua duzun eta dana, ez? Hoi da, bakotxak bere esplotazioan ez, badaki zenbat ze terreno baduen, bazka biltzeko, azkenean zuk atratzen duzu zenbat behi kontzen alduzun, zenbat behi maten alduzun jatera, horien hondakinak atera behar dire bai, eta haunditzeakin ez dugu deus lortzen, zeren kostuek ere haunditzen dire, orduan ez da... Bai. Nafarroko Profesional Elkartean egin zenuten prentsaurrekoaz gain, mobilizazioak izan du ere, Euskal Herri mailan, leku desberdinetan, sindikatu desberdinak ere elkar egin dute arazonen aurrean, eta ez dakit, ze sensazioa pixko bat protesta horietara joan, eta ikustea... Sensazioa, horien beharra bat zela, baina berandu torri direla, berandu ez, arras berandu. Ja urte bat gaten dugu prezioekin nola, eta orai arte ez dire inon agertu, ez dakigun hon egon diren, eta 28 nintzen manifestazioan bat, baina orai arte ez dakigun hon egon diren. Orden, sentitzen gara nekazarik egierran, orai arte egon gara arron bakarrik, ez dakute inore lagundu, ez da inor kezkatu guretaz, eta orai iduridu zerbait, baina berandu, arras berandu. Bai. Aitor, 2022 urtea hau pixka bat itxaropentsuago den, gauzak bere lekura bueltatzen diren, prezioak behar duten prezioa hartzen duen esneak, eta zuek egiten duzuen lan hori behar den bezala ordaindua den azken finean. Aber egidan. Eskerrik asko Aitor, da ongi izan, beste arte. Zuei. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Urdazubira etorri gara eta bentxe gaude. Xabier Bengoetxearekin, badakizue Txelekua familian, Bengoetxea familiak aritzen dela, eta Xabier batipat arduratzen da bera artalderen zainketaz, ardiak jeizteaz, eta beste lan askotaz ere, eta Xabier, lehenbiziko gauza gerongo gara Anamarirekin, baina zorionak emanez, zorionak orain dela gutxi, urte bukaeran lortu zenuten azken sarearen gatik, ez? Bai, mil esker. Bai, zuentzat beti ere, ongi etorriak izaten dire sariak eta seinalezuk ere hartalde ongi zaintzen duzula, ez? Ongi etortzen dira bai, eta ongi edo ez dakit, guk iten dakigun lan hori iten dugu eta albezen ongi izietzen egiten. Bai, hori da, zuk ere sumatzen ditugu hemen ardiak eta ardien inguruan bildotxak sumatzen dire, eta ja poliki-poliki bildotxak sortzen direlikan seinale helduela, ez, poliki-poliki denboraldi berria, ez? Hoi da, ja hasi zien umatzen azaroen erditsutan, eta ja huaikoz batzuk batu kenduak eta ardi izen eta dena, eta sasoina martxan eman dugu, bai. Bai, ezagit zuen kasuan, ardiak estaltzeko edo pixka bate nola izaten da, pixka bate sinkronizatzen duzu hauni, saiatzen zarete blokeka egiten edo nola antolatzen da hori dena? Gu nahi bazu itentugu inseminatu lehenbiziko erditzen dien ardiak, hola lote bat izaten du multxuxoa lanean hasteko, eta gero bertzeak itentugu ahariekin. Hoi da azkenean gero iten die multzuei erdi horren ondotik etortzen die aharikoak eta gero bildotxak urteko gazteak etortzen die otsaila martxoan, eta hola pixka banatzen da. Bai, azkenean, estrategia bat behar da ez, planin bat behar da ongi egina, eta gauzak, pixko bat ongi atera ditezela ez. Hoi da, planin paperean iten da, baina gero suertatzen dira muniz gauz, eta ez da beti berdin atetzen, baina, pixka behiti manejoa berdintxu izaten da, eta hola segitzen du, bai. Txelekuan hartalde koskorra duzue, lur sailak ere baserri eta gasnategi inguruan ere badituzue, eta ezagit, azteko lehenbiziko gauza behar da hartalde ongi bazkatu, ez? Ongi bazkatzeko etxeko bazkarekin antolatzen zare batipat edo suertatzen da erostea?
Bueno, gehienan etxeko belarra etxeko egiten dugu, eta gero erosi egiten dugu pentsu bat zerealak eta hola, baina bertzenaz belarra alba da etxeko egiten dugu bai. Bai. Eta bueno, ardi esne hori kalitatezko izateko ez beti esaten da, ez? Ardia bazkatzen duen hori zer ikusia dela gero esnearen kalitaten, ez? Bai, hori da, etxean egiten duzulaik badakizu zer ematen duzun, eta orduan horren arabera etortzen da esnea azkenean, eta ona ematen bozu ardiek ere esneare guri dugu hobea emateute, bai. Bai, ardiak jeiztearen momentua garrantzitsua izaten da, ez? Badaki hortikan lehen gaia esne hori ateratzen dela, eta ezagite nola antolatzen zara zu pixka bat jeizteko orduan ordutegiak, nola egiten duzu? Bueno, gu normalean hasten gara deizten goizeko 6etan eta txaldeko 6ak aldean. Oain mementoan ordu bat ez deizten dira, orduan ez da demora honiz paste, baina bueno, aintzinean behar die behiratu ardiak zer den, bilotxak aso egin pixkat, beti segitu behar da sortu ala bilotxak, bertzenaz bilotxak ez badu ongi hartzen amak ere ez du esnea ongi ematen, orduan dena segitu behar da, ardia deitzi, bazkatu eta... Bai, eta lan handia izaten da ez, bildotxak behitzea umatzen direlikan, da, bueno, pixo bat jarraipen estu hori egitea, bai. Bai, bueno, lehemizian, bai, bada multxuskat erditzen, baina duzu erditzea bakarrik, eta gero deizten hasten zailaik, baduzu deiztea eta umatzea, ja, gero eta gehiago lan hasten da ardiekin. Bai, hori da. Bai, ezagite Aslana elkarteren barruan zuek ere sartua zaudete, Nafarroko Latxa elkarteren barruan, eta ikusten duzu hartaldean genetikoki ardiak geroza hobeak direla lortu zuela maila altu bat. Orain dela urte asko kontutan izan da, behar bada zure gurasoak hasi zirenetik gaur egun arte aldaketa handia, ez? Aldaketa handia, zentzu guztietan azkenean, hasteko manejoa bera eta gero genetika ere bai, eta beti nahi bizu Aslanan gara, eta orduan kontrola inbidez eta segituz ardi bakotxa bere esnealdi eta dena, hortan hobetzen duzu, ikusten duzu hobekuntza hobeki gaten dela bai. Bai, azaro erdien ja hasi zineten, pixka bat, hasi ziren ardiak eta umatzen, eta ezagit, denboraldia noiz arte luzatzen da pixka bat. Bueno, erditzeak guain azaron hasi ziren, eta gero bukatzen die pixka goiti behiti apirilean edola, eta gero deiztea segitzen dugu antzutu arte, abuztuain bukaera arte hola pixka goiti behiti. Bai. Eta, bueno, ja martxa hartua, eta sasoi bakoitzak badu bere lana ez. Bai, eta, bueno, zuek Urdazui, paraje zoragarri hauetan, beti ere temperatura eskertzen da, ez? Epeltxa marra izaten da, eta egualdi hona delikan, ardiak eta alik eta gehien kanpon, ez? Bai, hori da. Kanpoa behar da baliatu azkenean, da jateko bat duzuna hor emana eta ardiek estimatzeute kanpoko airea gu bezala, eta orduan alba da kanpora bai. Bai, hartalde tamaina aldetikan hartu duzu oreka bat, tamaina bat hartu duzu ikusi eta, bueno, zenbat gasna nahi duzuen egin, zenbat esne behar den, ja oreka bat lortu duzu edo gehiago hartzea lan gehiago izanen zen. Bai, pixka goiti behiti berdintxuz egitzen dugu, bai, gure 500 burukin hiltzen gara lanean eta hoi mantentzen dugu eta ja bada lana nahiko eta hoi segitzen ere behar da mantendu azkenean, bai. Ez egite ardiak zenbatxo urte kontzen dituzuen, hartalde joan behar da berritzen, nola izaten da gutxera bera? Hartalde berritzen behar da, bai. Behar da azkuntza utzi beti urtero, beti ardiak azkenean gakidez hartuz edo errape ondatuz edo zer nahi gizaz eta orduan behar da beti berritzen nahitu behar da hartaldea, bai. Eta bueno, hori ere ikusten duzu ez, zenbatxo urtero aintzinerak utzi nahi dituzuen, eta hor ere datuak atera behar dire ez? Bai, hori da. Azkenean pixka goiti behiti 130 zen da azkuntza eta bueno, hori segituz hartaldea mantentzen da bai. Oso ongi Xabier, ikusten zaitu lasai da gustora zure hartaldearekin. Gaur egunean profesionalak zarete, lan ongi egiten duzue, eta orain jarraituko dugu pixka bat Ana Marirekin solasean, bera eta beste izpa gehiago aritzen dire gasnategian, eta ze kontatzen digun. Eskerrik asko eta ongi segi. Bi esker zuei.
Xaberrekin egon ondotik, Ana Mari Bengoetxearekin gaudere, bere arrebarekin. Eta, bueno, Ana Mari, ikusten zaitugu txapela eskuan duzula. Eta, bueno, egia esan, zorionak ez, urtea modu ezin hobean bukatu zenuten ez? Mil esker, bai, ala da, azkenean, urteko azkeneko egunean txapela lortzea, pues, pozik bai. Bai, pixka bat gogoratuko digu ikusentzulei, ez? Elgoi beharko txapelketa hontara, azken edozein ezin daiteke joan ez dara, ez? Ez, ezin da edozein. Horra eta aurkezten alda urtean zehar, egin dien lehiaketak Idiazabalek antolatu eta gelditu diena txapeldunak. Gu suertatu ginen Uharte Arakilen lehenbizikoak Nafarroko txapeldunak izatea eta orduan baginen aukera aurkezteko bai. Eta lehenbiziko aldia joan eta txapelakarri ez? Pues hala izan da, hala suertatu da, ez. Bai, pixka bat ze balorazio egiten duzu, 2021 garren urtea ja bukatu den urte hori, zuentzat zer nolako urte izan du da? Azkenean ona izan da, gazna egiteko momentutik ona, urtea ongi ganda, gero saltzeko momentuan ere bai, ibili da jendea, etorri da jende erostera, eta ongi ere, eta gero, lehiaketetan ere ongi gantzaiko, hasi eta Uharte Arakeldik gero Gourmet nazio mailan, gero World Sauaz mundu mailan, eta gero Lyonen ere izan zen, Frantzian, eta orai hau azkena, urte borobila erten den bezala. Bai, zuentzat garrantzitsuena badakigu beti ere konsumitzaileak erantzutea dela, gaznak edo saltzea, gaztak, eta baina guztio dana beti ere, beste satisfazio bat, ez? Bai, hala da, beti iten datzu pusatu indar gehiago, eta orai kanpaina hasi berrian beti indarrean. Bai, txapela beti ere ze gaztarekin atera duzue, badakigu, bi gazta bera, baina bi izenekin saltzen duzuela, eta konkretuki beti Idiazabalen Bengoetxea izenarekin, ez? Bai, ala da, zen Bengoetxea izenarekin. Eta gero nola lehiaketa izan den abenduain ondarrera, beti zen gazna aurreko kanpainakoa, eta orduan zen nahiko ondua. Bai, zuek aurtengo denboraldia esaten aldugu, noiz hasi zineten ja pixka bat ja ardiak jaizten eta gazna egiten? Abenduain erdi aldera hola, hasi ziren azaroain ondarrera, 25 aldera hola erditzen, eta gero kendu gintu lehenbiziko bildotxa, ja hasi ginen gaznatzen abenduain erdi aldera. Bai, eta abendu erditik onat, hilabetea pasa dugu, eta poiki geroz eta esne gehiago suposatzen dut, eta gazna egiteko maizago egiten duzue, edo nola antolatzen duzue? Bai, hala da, orai hemendik aintzina, urtarrila, otsaila, ja hasiko ga bastante kopurua, eta gero, olako eguraldiak ere ikusita, ardia kanpoan gustura egoten die, eta orduan esneare ematen dute, orduan. Bai, eta jendea berriz ere gazta eske, ez? Poliki eta espetu behar dela pixka bat, ez? Pazientzia behar da. Hala da, azkenean, lehiaketa hauek ere, beti urtean zer beti etortzen die klientak eta hola, baina lehiaketa hauek ere beti solasa edatzen dute eta berriak ere agertzen die, eta gazna bila, bakarrik orain ja txikitua dugu, ja akitzen nahi gara, eta otsailain erditan berriz hasiko gara gazna berria ateratzen. Hori da, ez, gazna ja saltzeko puntuan egoteko gutxienez hilabete pare bat edo behar du, ez? Bai, nola esne gordinarekin egina den gutxienez 2 hilabete behar du, eta ere ongi daula izatea zen gustu gehixo izaten du. Bai, ja nortasun badu, ez? Hala da, geho eta gehiago denbora gazna beti nortasun gehiago. Bai, ja urte kuadrilla ez, anai arrebak, etxean geratu zinetela, beste izpa ere noski ere etxean duzue laguntzen ere, eta azken finean ja martxa hartua duzue. Martxa hartu zuen lanerako, eta pixka bat gazna hori egiteko ere gauza hondirik ez duzu aldatzen, ez? Badakizue ongi ateratzen dela eta sekretua da ez aldatzea deus ere, ez? Orain arteko sekretu izanen zen. Bai, hola da, azkenean iteko manera beti berdina da. Aldatzen du, igual, behar egun hoitan, aintzineko egunetan, ze eguraldia ganduen, ardia beti kanpoan dielakoz, eta gero ere suertatzen alda, igual gazna egiteko momentuan ere, igual guztia pixka gehiago edo eskasko berotzen edo lokesea, baina bertzenaz betiko maneran egiten dugu bai. Bai, saltzeko orduan ze formatu da gaien saltzen dena edo? Normalki hemengo jendeak gazna osoa gaten du.
Gero ja turistek eta etortzen dienak, hurbiltzen dienak, hoi ja nahi izaten dute zati txiki haua zen maite dute probatzea hauniz klase eta orduan formato txiki haua bai. Eta beti ere garrantzitsua da, zuk esaten duzu ez, azkenean, Artzai Gazta elkartearen barrune sartua zaudete, hartzaile eta gasnagileak zarete, eta ardia bazkatzen den momentutik, ardia zaintzen den momentutik, esne hori ateri, gasna bihurtu, ziklosoa zer honek egiten duzue, eta hori lasaitasun bat ematen du, ez? Kontrol gehiago dago horrez. Bai, hala da, hori dugun ona, kontrolatzen duguna hasi ardien janarietik eta prozeso guztietan gu hor gaude, pausu guztietan. Eta Artzai Gaztan da azkenean gara hartzaina txikia, hartzain ez duenak hain handiak eta orduan juntatzean hainbat hartzain beti indar gehiago izaten da. Bai. Oso ongi Ana-Mari, ikusten dugu, urte ongi bukatu zenutela, eta espero dugu ez, aurtengo urte ere, 2022 ere urte polite izatea, gasna guztia saltzea, eta sariren bat etortzen baldin bada, ongi etorri ere ez. Hoixe da. Bai. Oso ongi, eskerrik asko eta urte ona izan dezazuela. Mil esker. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara, ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.